Urrengo izlariaren zeregina, interneteko ikusgarritasuna errazten duten teknikak aholkatzea da. Euskarazko webuneek interneten ikusgarritasun hori lortzeko egin dezaketena azitze egingo du. Zuekin, egoitz goiko etxea. Bueno, kaixo den hori, Niago itzko ikotxea naiz eta elkorreo.comen egiten lan SEO teknikari bezala. E, badara matzat zazpi urte SEO lanetan eta aidea zan webune euskaldunetan lan askorik egin ez duan arren e, orain azalduko dudana oso komenigarria da webune bat euskara egiten duenak kontutan izatea. Azteko SEO zer den azalduko dizuet. Wikipedian aurkituko duzu definizioa, ingeles ez, ez dago, baina azken finean zeo da e, bilatzaileko emaitzetan, ordaindu gabe edo modu naturalean web horri bat ikusgarri jar jartzea. Azken hori lortzeko ba, izan behar dira kontutan jartzen ditugun hitzak eta webgunea nola eraikita dagoen baina e, agertzea garrantzia duen arren, garrantzia duena da bilatzen duten pertsonak. Azkenean horiek izango direlako gure edukia irakurriko dutenak eta beraiei zuzenduta doalako azkenean. Eta bilatzailei bilatzaile buruz hitz egiten dugunean, ba, Euskal Herriko pertsonen kasuan, Lauro, euneko laurogoita amazazpik Euskal, Euskal Autonomi Erkidegoan Google bilatzailea erabiltzen dute. Beraz, badakigu bilatzaile bat erako zeo egiten badugu, zein izan behar dugun kontutan. E, datu bezara, ba, badakigu e, milioi bat baino gehiago erabiltzailek dutela Google referentzia bezala, beraz, hor dikeldu alzaigun trafikoa ba, kontutan izatekoa da, eta oraindik urtero gaitzen doa erabiltzeko purua Googleena. Beraz, e, kontutan izan behar dugu hori, badakigula jendeak bilaketak egiten dituela, e, mota edo, edo, zelako motakoak, bai informazioa lortzeko, e, zerbait erosteko edo dena dela. Beraz, guk edukia sortzen badugu edo zerbait salgai badaukagu, ba, Google-en ikusgarriekoteak, ba, lagundu egingo digu, gero salmenta gehiago edo irakurle gehiago edukitzeko. Zer ikusten dute Google-en bilatzen, dutenak? Ba, amar pusketatan satitutako horri, emaitzetako horri bat. Eta pusketa bakoitzak hiru gauza ditu. Tituloa, izenburua, elbidea eta deskribapen bat. Ba, Hori guztiak guk esan aldugu, non ja, e, esan aldiogu Google-i zer, zer erakutsi nahi dugun. Izen buruan, ba, gure horrian title etiketa daukagun lekuan, horri datziko dugu hemen erakutsi nahi dugun mesua. Gero, e, elbidea, elbideena gauza oso garrantzitsua da, ba, guekune bat horri asko izango dituelako, eta Google-ek eduki bakoitzerako URL bat, elbide bat erakutsiko duelako. Beraz, gero esalduko dizuet gehiago, baina kontutan edukitzikoa da eduki bakoitzak URL bat izatea. Eta gero edukia bat titularen bezala. El, elbide bakoitzak eduki bat izango duenez, titulo bakarra eta eduki bakarra beharko du. Bestela Googleek ezin izango du jakin zein den, ba, E, bilaketa baterako egokitutako horria zein den. Hemen jarri dizuet eskema, eskema bat, bilaketa bat, URL bat, title bat. Honek, hau oso garantzitsua da zeoan, Googleek URLak indeksatzen dituelako. Az azken finean, pusketa bakoitzak URL bateri doa zuzenduta. Eta orduan, edukia sortzen dugunean, pentsatu behar dugu, ia zebilaketarako egokitu nahi dugun sortutako eduki hori gero aurkigarria izan daitela nahi badugu. URL-ak, elbideak, zailkatzerako orduan kontutan izan beharko ditugu, or, lehen e, asaldu dizuan agaitik, e, URL bakoitzak eduki bat behar duelako eta title bat. Orain banan bueno, bueno, bueno. Arnasa argiko dut. URLa URL-aren garrantzian oinarritutako gara. Horri bat sortzen dugunean normalean egotenda sailkatuta beste atal baten barruan. Hori kontutan izan behar dugu ba, edukia zailkatzerakoan url, URL berriak sortzen ari garelako. Adibidez, e, idazten badut hautezkeundei buruzko e, berri bat, ba, ziurazki edukikotut dut nire gunean, buruzko atal bat, eta hor idatziko ditut ba, erlazionatutako e, artikulo guztiak. Horrek zerratzen nahi du, atal bat daukadanez, atal hori, bat titulo bat eduki beharko duela, deskribapen bat, azalduz nola, atal horretan, e, eh, ba, hautezkundei buruzko artikulu asko dauden. Eh, hori badakit, hori, hori hori, hori badaukat, ba, esan beharko dut, pentsatu beharko dut, ze motatako bilaketak egiten dituzten erabiltzaileek interneten. E, egunkari batetan albistea irakurtzeko horriak pasatzen ditugu, baina aurkitzeko horriak pasatzen ditugu eta azkenean artikulu aurkitzen dugu. Baina interneten bilaketak egiten ditugu, hitzak sartzen ditugu. Beraz, pentsatu behar dugu, ia zer den bilatzen duten hori. Eta horiak iteko badaude, badaude lagungarriak diren tresnak. Horretako bat da Google AdWords keywords bari e, funtsioa, eta hemen konparaketak egin al ditugu. Adibidez, hauteskundei buruz hitz egiten banago, ba pentsatuko dut ba ia emaitzen inguruan edo e, parlamentarien inguruan zer bilatzen dute hauteskunde edo hauteskundeak gehiago. Banik uste dut hauteskundeak dela, baina ez nago ziur. Eta orduan begiratu dezaket, ia Googleen orain arte zer biatu duten gehiago. Hau, ez da. Eta... Autesk. Bai. Ba, autezkundeak bilatu da. Orduan, nik nire begunean saiatuko nintzateke eh buruz zerbait idazten badut, bat titulean autezkundeak jartzen. Autezkunde ere bilatzen da eta saiatuko naiz jartzen ere, baina hautezkundea garrantzitsuena dela jakinda, ba, kontutan izan beharko dut, edukia idaztenakoan, bizitako kopurua handitu daitekelako Googleen bilatzen duten, duten esker. Tresna hau, erabilgarria da, eta gero badaukagu beste bat, jakiteko tendentzia zagian, bueno, nik orain badaki eta hautezkunde gara denez, ba, ba, intuzioak esaten ditu orain bilatzen ari direla. Baina, benetan jakiteko, bihatzen ari diren edo ez, ba, begiratu dezaket. Tamen ikusten dut, ba, bai, orain, hauteskundeak bihatzen ari dira jendea. hauteskunde ez, orain dik, agian, hauteskunde maitzak agertzen direnean, ba, egongo da onelako pikuren bat. Erramienta honek, e, datuak emateko, minimo bat eduki, gutxiengo bat eduki beharko dute. Eta askotan egingo dituzue konparaketak eta bilaketak eta ez duzu edaturik izango ba zer den bilatuena bi konparaketa egiten baituzue. Baina hala ere, ni komentatzen dizuet e, noiz hau egiratzea ba, oso lagungarria izan daitelako, daitekelako. Eta honetaz gain, e, Googleen Egin ditzakezu frogak idazten hasiz. Ze hemen egiten dituen gomendioak aurreko jendeak egindako bilaketak direlako. Orduan, hemen idazten duzuenean hauteskundeak 2002 beste aukera bat izango litzateke. Hemen agertzen zaizkidanak begiratu eta gero Google AdWordsen konparaketak egin ditzaket. Ditzakeske. Hauteskunde jakiteko hautezkunde jartzen badut, ia zer, zer, be, gainera, gaizki idaztita ere, gauza gehiago ematen dizkit. Ba, ikusten dut, hautezkundeak emaitzak ere bihatzen dela. Ba, nire edukia sortzerakoan ere, tituluak jartzerakoan, hori kontutan izango nuke. Zergaitik eztiak egiten dut hainbeste tituluaz, ba, titulua ikusten duzuenez, hobeto irakurtzen dela delako. Eta askotan, az, bilaketaren ekin e, erlazionatuta dagoela jakiteko, ba, tituluan irakurri nahi izaten dugu. E, au, Bueno, itxegin dizuet taitela eta URL-ari buruz. Eta URL-aren inguruan, ba, hau kontu guaiako da, huekunea garatzen duenarei dago Tituloak, azkenean, edukia sortzen duenaren gauza da, berak ez baditu jartzen ez gara gertuko bilak eta horretarako, baina jarri, tituloak jarrita ere, buek egokia ez bada, ez da gertuko. Horregaitik, horretarako badaude beste tresna batzuk, laguntzen digutenak ikusten, zer den, zeintzuk diren, ba, agertu daitezke nakatzak. Horregaitik, bat da, hau, Screaming Frog, Seo Spider, nik erabiltzen dudana eta merkea dena, eta zertan laguntzen digu honek. Ba, jakit, ikusteko, ia, gure buekunean, titulo berdina daukaten bi horri dauzkagun. Google li horik ez egiteko, ba, ez, ez jakinez, baina zein da hautezkundeen horria, hau edo hau, ze titulo behia jarri duzu, berdina jarri duzu horri biletan. Horrelako akatsak detektatzeko balio du. Gero tituluan, gero e, zenbat, gero ikusiko dugu estekak garrantzitsuak direla, eta hemen ikusi izango dugu zenbat estekak okuru dagoen, atxe batak ere E, laguntzen dute atxe bat bestetik eta bata izenburuan izen titlea lehen izan dizuadan titlea hemen goian irakurtzen dena web horri batetan eta gero atxe bat izaten da hemen irakurtzen dena biak berdinak badira gugelek arrantzikeiak omaten dio itxoriei eta gero hobeto pozizionatzeko erra, errazagoa izaten da Beraz, hau da lagungarria izaten den tresna bat, jakiteko garapena nola izan den, eta gero Google zelan ikusten duen gure webgunea jakiteko badago webmaster tools deitzen dena, edo herramienta para webmasters. Eta hemen ikusten dugu, bueno, Google, Google gure webgunea harrakatzean ikusi dituen akatzak, adibidez izan daiteke akatzua sartzerakoan oso geldik kargatu duela eta azkenean ez sartza erabaki duela eta horren ondorioz horri hori ez du erakutsiko bere maitzetan. E, gero badaude beste, beste akatz batzuk ba, ez iztitu horri bat ba, momentu horretan ja ez da ez iztitzen eta hainbat ez teka arantza doazela. Ba, horrelako akatsak ikusi ditzakegu tresna honetan eta konpondu. Gainera, beste gauza garantzitsu bat honek daukana da sitemapak. Sitemapak da webgune baten mapa. Eta e, webgune bat sortzen dugunean eta eduki berria sortzen dugunean mapa hau e, aktualizatu egiten badugu eta Googleen sartu, ba, beran robota, zenbatero pasatu daitekeen esan, esan, aldugu, eta gure edukia, ba, gero eta e, harinago aurkestea bere maitxetan. Beraz, laguntzeko tresna bat da. 2000 eta bostean, nia sinintzenean, onelako gauzarik ez zegoen. Eta egia esan, orain lagungarriak dira, hori Googleek zure begunean zan ikusten duen esaten dizulako eta akatsak konpontzeko oso lagungarria delako. Horain arte, erakutsi dizuet, ba hori, pusketa erakargarri bat, bat eraikitzen, ba tituloa kontutan izan behar dugula, URL-a ere ondo eraikita egon behar dela, hori, ba, alba dugu itzkakoak ere horak badira, jendeari ba, lagundu egingo diolako edukia erlazionatzen, eta e, tit, e, fusketa, polita daukagunean, ja, erakargarria denean, jendeak ikusteko Google-en lehen postuan egon beharrako da. Ze, bilaketa bat egiten dugunean, lehen emaitxak ikusten ditugu, lehen horrikoak, eta oso gutxi, oso oso gutxi, bigarren horien agertzen dienak. Beraz, gure edukia ikusgarria izatean nahi badugu, lehenengo postua lortza zailatu beharko gara. Eta horretarako, google estekak zenbatzen ditu. Bai gure buekunean jarri ditugunak, bai beste webgune batzutatik gure eradatozenak. Gure buekunean dauden estekak, ba ez daukagu guguk antolatzeko non jartzen ditugu, non dignora. Baina gero, Beste webune batzuetatik datu lortzea ba ez da inherresa, ez dago gure esku eta hori lortzeko ba edukia zabalgarria izan behar da, ba e, konpartitu egin beharko da edo sortzen dugunean e, izan beharko da zerbait erakargarria duela e, beste batek gomendatzeko edo beste modu bat esteka lortzeko izango da ba akzio bat eh, antolatzea non azaltzen duzun e, zer, parte hartzeko zer egin behar duzun eta gauza horien artean esteka bat jartzea gauza bat e, izanik. Azkenean teknika asko egon daitezke estekak lortzeko, baina beti izan behar dira onargarriak. Ze erosiak direla, e, erostema dituzu estekak, jarri beharko duzu etiketa bat esateko, eti, e, esteka bat erosia dela. Bestela Google-ek hori detektatzen badu, ba, penalizatu ingo dizu, eta ez dituzu nahi zenituen emaitzak, justo kontrakoa lortuko duzu. Dirua zautu eta ez agertu. Beraz, estekak lortzeko, ordaindu gabe agertzeko, estekak ez dira izan ordainduak. Naiz eta jende askok horretara jolazten duen eta emaitzak lortzen dituen ba, denbora batean. Klaro, e, claro, bat daukagunean, ba, esan dugunez, horri bakoitza bilaketa baterako egokitu e, behar dugula, ba, azkenean jakiteko evoluzioa horri guztiena ba, asko izango dira. Eta es, es, ba, zeoan gabiltzanok, ba, gongo bilaketak egiten banan banan. Eta horretarako, badauzkagu besta bat, hau hemen komentatzen dizu dana, ba, egun itz, sartu ditzakezula ezula batera, gu eguneko hitz garantzitsunak adibidez, eta jakiteko, ba, ia zintzuk diren, lortzen lortzen zoazen posizioak. Eta astero egin dezakezu, ba, txekeo bat, jakiteko zin izan den aldaketa. Bueno, eh, edukia, edukia zitzekin dugu orain arte, eta zeoan daukan garrantziaz. Eta egia zan, lehen pozizioak lortzeko, ba, zeo asko eginda. Eta eduki txarrarekin oso zaila da. Azkenean, zeoan esaten da edukia erregea dela. Eta eduki onarekin eta zeo apur bat eginda, E, e, lehen posizioak lortzeko nahiko, nahiko erresa da kompetentzia handierik ez badago. E, kompetentzia handierik badago, ba, sartzen dira beste faktore batzu e, kontutan, baina edukia eta zeo batera badoaz, ba, lehen horrean agertzea asko errasten du. Zeo txarrarekin, o, eduki txarrarekin zeoa egitea, ba, gauzak asko zailtzen ditu. Eztekak lortzea zailagoa izango da, eta beraz, lehen posizioetan agertzea e, ia ezin Eta eduki onarekin eta zeo egin gabe, ba, e, bilaketetako hitzak ez badira agertzen, oso zaila izango da bilaketa horretan agertzea agian agertuko da beste batean, baina ez denez oso bilatua, ba, zeo aldetik ez dauka balibandirik jarritako edukia, e, tituluak. Eta gero, ba hori, e, egiten ditugun gauzak, zeo aldaketak, ba, ze erakin daukaten ikusi beharko dugu. E, zeoaren helburua azkenean izaten da, webgune baten trafikoa handitzea, Googleetik datozen bizitei esker. Azken finean, gure webgunea ezagutzen ez duten jendea erakartzeko baliagarria izaten da zeoa eta analitik zen ikusi dezakegu zer bilatzen ari diren gure webgunera datozen pertsonek. Eta bilaketa horiek izan daitezke lagungarriak ba, gure edukia sortzen jarraitzeko. Ikusten badugu ba, bilaketa bat, batek ba, ematen dizkigula, ba, gian gai horri buruz ba, eduki gaiago sortu dezakegu, badakigulako bilatua dela, eta Googleen inter, Googleen biatzen dutenak ez, du, ba, ez dutelako ez dakitelako non bilatu. Eta honetaz gain, eh honek Google Analyticsek ere edo ez, ez, du izan behar Google Analytics. Gure webgunean ere zer duten jakitea oso garrantzitsua da. Badakigulako ba, gure erabiltzaileei interesatzen zaien gaia zein, dela, zein den, ba, egin dezakegu E, eko zeo aldetik, eko e, edukia, ba, ezagutzen ez gaituztenek ere, bilaketa hori egiten dutenean gu ezagutu gaitzaten. Eta azkenean da modu ezago erangin korra, ba, lortzeko gure produktuetan edo e, artikuluetan interesa izan direzaketen pertsona berriak aurkitzeko. Eta Ia, ja, lehen eh, azaldu dizuedana, izan dira pusketak. Deitu, eh? Ingelez ez, ez nipet, dituzte, eta euskeraz ba pusketak. Eta lehen eh, ere jelakutxe zeukaten izenburu bat, URL bat, eta deskribapen bat. Baina orain Google hasi da, beste pusketa aberatsago batzuk aurkezten. Eta e, eh, busketa beratxago honek daukatena daba, orain dik besteak baino erakargarriagoak direla, informazio gehiago ematen dutelako zure webgunetik, atera eta automatikoki webgunea garatzean ba, etiketa batzuk dagokien lekuan jarri baituzu eta dagokien informazioarekin osatu baituzu. Orain goz, e, Google hasi da E, e, ateratzen emaitzak ba, produktuei buruz. Erosi daitezkeen produktuei buruz. Eta lehen ikusi dugun pusketa, eta orain hau, ba, ezberdinak dira, eta hau agian, erakargarriakoa izango da, badakigulako, ba, iritziak dauzkagulako, dauzkagula, presioa, eta jendeak, e, webgune honetan, jendeak eman, eman dako balorazioa. Orduan, ba, hau ikusita eta ba, nelako izarrik ez duen beste esnipet bat ikusita, ba, agian hau erakarkarriakoa izan daiteke. Eta horregaitik homenigarria da Google onelako pusketak e, erakusten hasi dela jakinda, ba, webgune bat garatzean hau ere kontutan izatea. Ze azkenean webgune bat garapena eta edukia dauka. Eta web garapenak e, gero edukia sartuta ere hau erakusteko posibilitatea ematen ez badu, ba edukia sartzen ari denari ostopoak jartzen ari zaio. Eta alderantziz, web garapen bat hau erakusteko egokituta egin bada, ondo egin bada eta gero edukia sartzen ari denak ez badu edukia sartzen, ba garapena egin ari kalte egiten ari zaio. Ze garapena ondo zegoen eta trafiko gehiago lortzeko aukerak ematen ditulako. Orduan kontutan izatikoa da hauek e, sortu ditzak egun ba, buruzko pusketa berriak. E, ekitaldei buruz, musikari buruz, pertsonei buruz. Eta Google Plus. Horain, horpe honetan ere, hasi da ba, Google Plus zarea daukanez, ba, bera, bere zarean profila daukaten erabiltzailei ba, ikusgarritasun gehiago ematen bere bilatzaileko emaitzetan. Honek esan nahi du, nik webune bat badaukat eta Google Plusen nire profila badaukat eta lotuta badauzkat nire, nire bloga eta Google Plusa, ba Googleek bilaketa bat egiterakoan nire aurpegia erakutsiko du, baina ez hori bakarrik. Nire, nire jarraitzen didatenek Google Plusen bilaketak egiten dituztenean nik komendatutako web horriak ere hobeto posizionatuta ikusiko ditu. Eta azkenean, ba, jende asko, gero eta gehiago bilaketak logeatuta egiten dituela, dituenez, ba, Gmail edo beste zerbitzu batera sartu delako, ba, beste bide bat da, ba, bilaketa oso orokorrak edo gu txikiak izan da, ba, esteka kopuru nahikoa lortzeko gai izango ez gine, tenekin, kasuetan, ba, lehen posizioak lortzeko horregatik. Gure, gure jarraitzaileen artean, dagoen pertsona bateri, erakin gehiago egin aldiegulako bilatzaileko emaitzetan. Eta Hau da, ba, autorrank algoritmoaren ondorioz. Eta, bueno, ba, adibiren bat ikusteko bilaketei buruz. Bueno. Ba. bilatuko dut, ba, hori, delako. Eta, bueno, eh, nahi. Gaizki datzi dut uste. Ikusiko dugu, ba, ja, lehenengo agertzen denak, ba, ikusi nahi dut ikustea zera egokitu duten kode hau, tituloa eta URL-ari buruz. Azkenean, ba, hori, hautezkundiak bilatu dut, eta ikusten duzuenez, ba, Gure gune honek URL-ean ja, hauteskundeak itza jarri du. Google-ek hori kontutan izango du. Ez asko, baina izango du. Tituluan ere jarri egin du. Eta hori hau oso kontutan izango du. Eta gainera, kontutan izan behar da baita tituluan e, non jartzen dugun itzgakoa. Azieran badoa Google-ek hobeto posizionatuko du. Irakurri daiteke Kontu zei behar dugu? de titulu edo izenburu oso luzeak ez idazteko, ze Google -e karaktere mugatua dauka emaitzetan eta luzea bada ez da gertuko. Gero, badauke baita deskribapen bat idatzita 2011-13 eta malau. Ez da ez egokia 2012ko emaitzak eh arkitektura nahi dituelako da baina bueno. Eta gero, ba, ia begiratuko dut, lehen komentatu dizu edan, atxe bat ere, ondo jarri eta duan. Ba bai, eta justo nik egin bilaketa. bilak esaten dizuet, gauza hauek kontutan hartzekoak direla, baita, bai, garapena egiten denean, bai, edukia sartzen denean. Badakigulako Google-ek zer izaten duen kontuak, e, bere posizioak, jartxerakoan, estekak eta gure garapenean edukian nola sartuta dagoen, eta hori, ba, garapena gaizki egiten badago, dago, ezin izango ditugu itzgakoak behar den lekuan jarri, eta garapena ondo dagoenean, itzgakoak behar den lekuan jarri beharko ditugu, ondo posizionatuta agertzeko. Hori garrantzitsua da. Eta uste dut hau zela... Esan nahi nizuena. Ah, bueno. Hori, dio bat. Hori, edukiona publikatzen badu zuen, pentsatu aurkitu nahi duten pertsonengan. Bestelaz dutelako aurkituko. Berai, aurkitu nahi duten pertsonengan pentsatzen ez badu zuen, oso zaila izango dutela zuen edukia aurkitzen. Eta badaki zuen orain, zerekin dezake zuen hori erresteko. Zuen edukia aurkitzeko errezagoa izatea, Na, eskerrik asko.